Berria FM. Berria Bogotá Estereista. ¡Apalea! Zeuxue, animatuko zara kontatzera? Bueno, orain ja, mikrofona piztuta askatuz gero, zer remedio ez da? Horrelakoek zuri ez dizute lotxa handirik ematen, eta bueno, horregatik. Ez, hori egia da, eh? Baina bueno, tontakeria bat ere bada, hori aurrez, esplikatuko dut. Kontua danik amets asko egiten dudala, mila kontu bizizaten ditut lo nagoela, eta oroitzen ez, gainera. Eta lengoan podcastarekin egin nuen amets, eta amets egin nuen lantaldeko batek, hemen ezpaik haude bakarrik ane eta biok, bueno, lantaldeko batek esaten zidala batzekiela zeri buruzkoa egin genezaken ondoko urrengo saioa. Kontatu zein zen ideia hori. Ba bai, hori da kontua. Ez dakit non dagoen borda bati buruzkoa nahi zuen egitea saioa, eta ni flipatzen jakina, eta gota nion, baina seguro, hau begirata feministatik, eta berak baietz, eta ni, bueno, ba, holaxe. Ez gara ari esaten edo zen gairi begiratzen altzaiola ikuspegi feministatik, ba, zuk oso ongi barreratu duzu xe. Bai. Baina tira, momentuz gai asko ditugu zerrendan apuntatuta, beraz argituko dugu entzuleak ez izutzeko. Ez dut esanen sekula ez dugula eginen, baina gaur ez. Ez, gaur ez. Gaur nahiago beste iraultza batzuk ekarri ona, beste iraute batzuk. Eta hasi aurretik hori bai mendiaren aipatuko dugu, ezta? Mendiaren? Bai, badakizu zertaz ari naizen, komentatu izan dugu egunotan. Lehenbiziko saioan aritu ginen izketan, martxoaren 8a jaiegun bihurtzeari buruz. Kontatu genuen nola Idoia Mendiak proposatu zuen hori orain dela hilabete edo, eta nola llegatu zen gaia Eusko Legebiltzarrera. Bai, oroitu naiz. Eta Katxalin Minerrere aditu genuen horren kontura izketan, kariño handiz, eta arrazoi duzu. Gaur badugu informazioa eguneratzea. Ba, kontua da, entzuleek ere gogoratuko dutenez, datorren urtetik aurrera martxoaren 8a jaiegun bihurtzearena ez zela aurrera atera, besteak beste aipatu zen Emakunderekin hitz egin nahi zutela. Eta azkenean? Ba, martxoaren 8ari ezetz, eta azaroaren 25ari ere ezetz. Baina segituko dutela aztertzen eta efemeride feministei erreparatuko dietela horretarako emakume elkartei ere galdetuta. Oraingoz, onespen gehien jaso duen eguna azaroaren 5a izan da. Eta zer da azaroaren 5 hori? Ba, 1923ko azaroaren 5an emakumeek aurrenekoz bozkatu zuten Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Seguru nago honek soka luzea ekarriko duela aurrerantzean ere, eta aipatuko dugu beste inoiz. Bai, seguru. Berria FM. Berria Bogotá. Berria FM. Ez da efemeridea bere horretan, ez da jaieguna, baina bai ordea hemen aipatzekoa, modu aski diferentean gainera. Transen ikusgarritasunaren eguna izan zen martxoaren 31an. Aprobetxatuko dut zera kontatzeko. 2009an ezarri zen egun hau egutegian, Rachel Crandall ekintzaile estatu batuarraren ekimenez. Izan ere, ordura arte, transgeneroen oroimenerako eguna existitzen zen, transfobiaren biktimak omentzeko eguna, baina ez zen transen ikusgarritasuna eta borroka aldarrikatzeko egunik. 2009tik ordea badago eta balio dezala injustu ere horretarako, borrokarako. Eta gai horrekin nolabait lotutako beste albiste bat dugu, Munduko Atletismo Federazioak debekatu egin die emakume transei nazioarteko lehiaketetan parte hartzea, haren hitzetan emakumezkoen lehiaketak babesteko. Eta nola da hori orduan? Ba, zehazki emakume transen kasuan trantsizioa pubertarotik aurrera egin dutenek ezin izanen dute lehiaketa hauetan parte hartu. Eta sexu garapen desberdina duten emakumezko atletek, hau da, esate baterako hormona maila altuak dituztenek, beste baldintza batzuk bete beharko dituzte. Zeintzuk, bada, bi urtez, odol litroko nanomol testosterona kopurua 2.5-tekoa izan beharko dute gehienez. Eta noski, erabakiak zer esana eman du? Arritu enago arritzen, zer esana eman izanak, ze argudioak ere aski duda sortu dizkit niri, egia esan, diote emakumeen lehiaketak babesteko hartu dela erabakia. Hala diote bai, eta albiste hau atletismoan azaldu da orain, baina urteetan izan dira gaiarekin loturiko beste adibide batzuk, jakinen duzuen moduan, esaterako igeriketan edo alterofilian, eta noski, gero eta gehiagok aldarrikatzen dute genero bereizketek desagertu egin behar luketela zenbait kirol probatan.
Ba, landuko dugu gaia inoiz, sakonago, zer uitzen? Ba, bai, primeran. Atzeratzeko eskatu dizut, gaiago atzeratzeko, batez ere gauza mordua dugulako gaurko, eta horietako bat titularneko lazgarria da. Bueno, egun batzuk dira titularra gurean izan genuela, gure egunkarian, eta bide askotan, eta alaxe, zegoen bezala, irakurriko dut. Gizon bat atxilotu dute Deustun, bikotekide hoia jipoitu eta ari su eman ostean. Emakumea oso larri ospitaleratu zuten. Baina ez pentsa, gehiago ere bada, besteak beste. Martxoaren 31an indarkeria matxista kasu larri bat izan zen Eguasibarren, Erripagaina etorbidean. Gizon batek emazte oiarengana ez hurbiltzeko agindua hautsi zuen eta nabala batekin sartu zen emakumea hiru seme alabekin bizi zen etxean. Alaba nagusiari buruan egin zion eraso. Eta beste bat, Foruzaingoak gizon bat atxilotu du Iruñeko Buztintxuri auzoan sexu eraso delitu bat egitea leporatuta. Erasoa martxoaren 18ko gauean izan zen. Emakume batek salatu zuen bortxatu egin zutela. Zoritxarrez, ia astero jasotzen ditugu alako albiste beltzak, baina, bueno, uste dugu aipatu behar ditugula, eta ala egitea erabaki dugu, eta noski, behar duen sakontasunez jorratuko dugu gaia hemen ere aurrerago. Gaur aldiz, baietzaren kontura itzuliko gara tarte batez, ezta? Nolabait baiz, bueno, soilik baietz da baietz legearen eztabaida ez da bukatu, eta gainera, ari buruzko artikulu mardula argitratu zuen berriak martxoaren 29an. Maria Naredo, Espainiako Berdintasun Ministerioaren aholkularia elkarrezketatu zuen Maite Asensiok. Irakurri nuenez, Naredok irmoki defendatzen du soilik baietz da baietz legea, ez? Bai, dena dela, kasi gu baino hobeki Maite Asensiok esplikatuko dizkigu arekin hitz egindakoak eta gaiaren ertzak. Hementxe dugu dagoeneko, aupa Maite, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Ba, zuk elkarrezketa milutakoak alden enean aletzen saiatuko gara, Maite, labur dena dela, nahi duenak beti baitu irakurtzea. Kontua da, zigorren berrazterketen gainean, ministerioak egin duen analisia jaso duzu elkarrezketa honetan, eta bada Naredok aipatzen duen hitzgako bat gainera. Paradigma aldaketa, zertan datza hori, Maite? Ba, paradigma aldaketa da, legearen prozesuan zehar, hainbatetan aipatu den onespenaren zentralitatea, edo konsentimiento kontzeptuaren zentralitate hori. Horren arabera, egin dute lege berria eta zigor kode berria, eta nola baitere, ekarri du baitere filosofia aldaketa bat, edo haiek paradigma aldaketa deitzen diotena. Orduan, Maria Naredo kasaltzen duena da, zigor errebizioak eta murrizketak txarto egiten ari direla, alde batetik, nola baitere, bi zigor kodeak nahazten ari direlako. Alegia, badago zigor kode berria, kondena tarte berriekin eta abar, eta zigor kode zaharra beste kondena batzuekin, baina gainera beste elementu batzuekin. Gogoratuko zarete adibidez, zigor kode zaharrak abusuak eta erasoak desberdintzen zituela, beste elementu zituen adibidez indarkerian eta larderiaren probatzea nahiko zentrala zen zigor kode zaharrean. Lege berriak ekarri du paradigma aldaketa bat, baina Maria Naredok eta ministerioak azaltzen dutena da, zigor murrizketa asko beste zigor kodearen parametroetan egiten ari direla bi zigor kodeak nahastuz. Nahiko komplexua da, baina nolabait ere erritmo arazo bat dagoela, sakon pasatzen ari direla lege berriari kostatzen ari zaiola nolabait ere egonkortzea. Eta bezalde batetik Maria Naredok esaten duena eta irmo esaten duena da zigor murrizketa asko ez direla gertatu behar, ez delako ari ondo aplikatzen zuzenbide transizionala esaten zaiona, jurisprudentzia eta horren ari da fiskaltzak ja azaroan eman zuen dekretu bat, nolabait ere ezarri zein zigor berrikusi daitekeen eta zein zigor murriztu daitekeen. Fiskaltzaren irizpide horiek ez dira betetzen ari eta horregatik diote ministeriotik murrizketa horiek ez diratekela gertatu behar. Bestetik, Maite, aipatzen denean legeak zigorraz besteko gauza asko biltzen dituela, Maria Naredok nabarmentzen du legea martxoaren 7an sartu zela osorik indarrean berriki beratz. Gainera, iradokitzen du eragile juridikoek denbora beharko dutela ulertzeko besteak beste sexu askatasuna urratzea bera indarkeria dela. Pazientzia ari dira eskatzen beraz? Bueno, pazientzia edo denbora.
nolabait ere lege luzea da, urrian praktikan edo indarrean sartu zen parte bat, baina osotasunean zuek esan duzuen moduan martxoan sartu zen eta ordutik aurrera hasiko dira hainbat neurri praktikan jartzen eta horietako bat da eragile judizialen espezializazioa oso garrantzitsua alakoetan eta beraz azaldu dugunez paradigma aldaketak badakar filosofia berri bat zertatzea epaitegietan eta horretarako jendea trebatu egin behar da eta jendeak ulertu egin behar du zein den ikuspegi berri hori, ikuspegi feminista berri hori, ez? Legea funtzean da ikuspegi feministatik eraikitako lege bat eta badakigu epaitegiak eta epaile asko eta fiskal asko ez direla feministak eta ez daukatela ikuspegi hori zertatuta beraz. Beraiek aldarrikatzen dute legeari denbora eman behar zaiola implementatzen utzi behar dela. Azkenik Maite Naredok aipatzen du apurka-apurka ari direla zigor murrizketak baliogabetzen, ezta? Eta zakit, beraz, badirudi alako albisteak ere iritsiko zezkigula aurrerantzean? Bai, eta lotuta dago denbora ematearekin, ez? Zeren beste atal batean sartu gara, beste momentu batean sartu gara orain, izan ere, auzitegi nagusi asko ari dira lurralde auzitegiek egindako zigor murrizketak ja baliogabetzen, hain justu lehen aipatu ditugun fiskaltzaren irizpide horiek ez dituztelako betetzen, beraz orain nolabait ere beste kapitulo bat ireki da eta ikusi beharko da zer gertatzen den, baina ministerioan nahiko argi ikusten dute horrelako gehiago etorriko direla, beraz hori ikuskizun ze bilakaera daukan legeak eta beste alde batetik ere ikuskizun legeak dakartzan beste hainbat neurri zigorraren arloarekin ez lotuak, baina bai biktiman arretarekin, adibidez erreparaziorako eskubidea, adibidez krisis zentroak, ez Euskal Herrian hainbat proiektu daudela jada martxan edo martxan jartzeko bidean, ikusteko dago horrek ze bilakaera daukan. Ederki Maite, ba, mi esker, elkarrezketa mamitsu honen gakoak gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko Maite, izanen gara. Bai, agur. Berria FM. Berria podcasten lista. Lokalea. Berria FM. Ba, ane, tertulian gabiltzala, oroitzen altzara tertulian artikuluaz. Bai, nolaz naiz zoroituko. Ba, venga, explikatu, entzulei. Ba, kontua da, orain dela jada aste mordo bat, egia esan, urtarriaren 22an iritzi foroetan parte hartzen duten zenbait emakumek plaza publikoan jasaten dutenaz eta irautaren garrantziaz idatzi zutela eta tira, artikuluak zer esana eman zuen. Irautea irautzea denean du izenburu artikuluak eta laburrean esan da. Nazkatuak dira, han ere, eta hori maiuskulaz idatzita imaginatu, matxismoa jasan beharraz. Hori da, badakizue, gutxi espena, seksualizazioa, aitakeria, kuota bat betetzeko zaudela sentiaraztea, hainbat adibideren bitartez erakusten zuten alako espaziotan bizioi dutena finean. Eta hoien artean zeuden, besteak beste, tertuliakide gizon batek zugana duen interesari buruzko txantxak entzutea, maikide gizon batekin bikote ona osatzen duzula entzun behar izatea saioa hasi aurretik, edo mintzagai den gaiari buruz iritzia emateko behar beste ezakizula zuzenean leporatzea. Edo emakume izateko zakarra zarela esatea, femeninoa ez zarela entzutea, femenino egia zarela, zukitzegin ondotik gauza bera errepikatzea, hobeki esango balu eta bere ideia izango balitz bezala. Kontua da, ba, bueno, 12 emakumeek sinatu zutela testua, baina egia esan, askoz gehiago ere izan zitezkeen seguru. Hori bai, horietako batekin hitz eginen dugu oraintxe, Pilar Kaltzada baitugu gurekin. Ongi etorri Berria FM-era, Pilar. Eskerrik asko, mila esker. Zer moduz, Pilar, ongi? Oso ongi. Pilar, iritzi emaile gisa zuen eguneroko jardunean jasaten dituzuenen zerrenda luzea osatu zenuten artikuluan, aipatzen zenituztenen artean zeuden zuen ahotsa errazago zapaldua izatea, ostean datozen gizonek zuen iritzia gutxiestea, gizonak finkoak izatea eta zuek aldakorrak, mahaiko emakume bakarra izatea naturalizatzera iristea, gogorra da plaza publikoan irautea? Ez da erresa, badakigu, ez dela erresa eta gure kasuan iritzi atalean edo iritzi espazioetan parte hartzen dugulako kontatu dugu, besteak beste, bueno, bertan egoteak ikusgarritasun bat ematen diolako gure lanari, baino esango nuke zoritxarrez hor aipatzen diren horiek eta aipatzeke gelditu diren beste asko
espazio publikoan eta espazio publikoaren alderdi ia guztietan oraindik ere gertatzen zaizkiela emakumei. Gure kasuan edabideetan gaude, jendeak ikusi egiten gaitu edo entzun egiten du esaten duguna eta horregatik uste genuen, bueno, ba, erantzukizun nolabait gehigarri bat ere bagenuela salatzeko, baina zoritxarrez botere espazioak diren espazio publiko horiek oraindik ere emakumeontzat nahikoa erasokorrak izaten dira bai. Hala da, eta datuek ere hala diote. EHUko emakumeen ikusgaitasuna edabideetan ikerketa taldeak EITB-ko irratietako tertulia saio nagusiak aztertu zituen 2018an eta nabarmendu daitezken zenbait ondorio atera zituen. Besteak beste tertuliak gizonen feudo direla. Bereziki 50 urtetik gorakoenak edota igo den arren emakumeen presentzia parekidetasunetik urrun dela. Eta datu esanguratsu bat ere eman zuten, emakumeak gehienez ere herena direla. Ez dira ondorio baikorrak? Inundik ere ez dira, eta bueno, zorionez edo zoritxarrez ja nahikoa zarra nahi, zaka urte batzuk dara matzat plaza horietan, eta esan behar dut oso axialeko aldaketa desente ikusi dudala, eta fondoko ez horren bestekoa, eta segiatuko nahi zazaltzen. Esango nuke azken urte hauetan, eta bereiziki emakumeok egin dugun lanari esker, feminismoak eman dizkigun lantresnei esker, gero eta deserosoago egiten dela, egiten zaiela askori, desberdintasun marko hauei eustea. Deseroso esan da, ez du esan nahi, alternatiba bilatu dutenik edo alternatibara gustura edo eman direnik. Esan nahi da, bueno, ba, itxusi gelditzen da, desoreka hori, baino hor dago oraindik eta datu horiek oso oso argiak dira eta nik esango nuke nere eguneroko praktikaren isla direla. Eta gehituko nuke gainera horiek datu kuantitatiboak direla. Behar bada artikulu horretan gehiago begia jarri genuen azterketa kualitatiboan. Egotea ez da nahikoa. Nola zauden eta ze paper duzun mai horretan da bereiziki begiratu behar dena. Gure artean ere askotan komentatzen dugu berdintasun epidermikoan erortzeko arriskua dugula, ez da? Hau da, axialeko berdintasuna lortuta ere fondoko desberdintasunak oso sakonak dira. Akaso Pilar horren erakusle ere bada, ez da, deserosotasun horren erakusle ere bada, bueno, jendeak zenbat, emakumea kasu honetan, zenbat irauten duten alako iritzi foro eta tertulietan, ez da, kontua ez baita bakarrik dauden edo ez dauden, zenbat irauten duten ere, bueno, horri ere erreparatu beharko genioke, eta esaten da, ez da, gizonak hor daude, eta emakumeak berriz bertatik pasatu egiten dira, ez da, zuk urteak daramatzazu, ez dakit, emakume asko ikusi dituzun, joaten, ez da, bueno, iesean edo ez dakit, baina handik joaten, ez da. Bai, ze, bueno, nik uste dut, formatoaren beraren bueno, azterketa egin beharko litzatekela. Askotan esaten delako, ez da, eske kosta egiten zaigu emakumeak aurkitzea alakoetan eta alakoetan parte hartzeko eta nere galdera beti da berbera eta zer egiten ari zara horren beste eskostatzeko. Ze claro, bai ala ez esan behar duten emakumeek ez dute bai ala ez esaten bakarrik bueno, ba, bakoitzak dituen mila arrazoiengatik. Hor badago genero mandatu bat, argi eta garbi. Emakumeok badakigu kasu askotan kuota bat betetzen ari garela eta pertsonalki hori ikusarazten dizutenean ez da baten erosoa. Nahiko armatuta eduki behar duzu burua edo nahi baldin baduzu eskarmentua ere izan behar duzu ohartzeko kuota horretatik egin behar dugula lan eta bueno ba eskaini zaigun zerbitzu hori aprobetxatu behar dugula ez bakarrik gure ahotsa emakumeon presentzia ere aldarrikatzeko. Nolabait agenda doblea betetzen dugu. Gizonek bere iritzia ematen dute eta guk gure iritzia ematen dugu eta gainera jakin badakigu emakumeentzako espazio bat irekitzen ari garela. Hau da, ardura edo erantzukizun doblea dugu eta hori ere oso nekagarria da. Hori ere ez da ikusten, bai? Askotan ere gertatzen da eta hau oso ohikoa izaten da
alako espazio batean zuk zerbait esaten duzu, eta bapatean zuk pertsona batek esan duen hori bilakatu egiten da, emakume guztiek antza uste duten zerbait, ez da? Hau da, bere ala eta oso mekanismo sutilekin ikusagazten zaigu gu ezkarela bakarrik iritzi emaileak, zerbaiten ordezkari ere bagarela. Eta hori, gizonei etzaile gertatzen. Zentzu horretan, beraz, ohikoa da sentitzea, ala sentiarazten dizuetelako, kuota bat betetzeko zaudetela hor, ezta, tertuliako emakumeak zaretela. Horrekin lotuta, elkarri ordezkatzen aldio zuela ematen da ditzera, eta eraberean gizonen hitza unibertsaltzat hartzen da, eta zuek berriz, soilik gai jakin batzuei buruz hitz egiteko autoritatea duzuela dirudi. Beraz, beste subjektuek gizonek baino askoz gehiago demostratu behar duzue edo dugu, edo zertaz hitz egiteko zilegitasuna duzuela erakusteko, Pilar? Bai, askotan nabaritzen da hori, eta oso mekanismo sutilak dira erabiltzen direna. Hor, artikuluan batzuk aipatzen genituen, eta ze horrek ere sarreran aipatu dituzu, ez da? Zuk esaten duzun hori gero berehala nabardura eginez osatuko du gizon batek, baino nabardurarik ez, eta osatzerik ere ez. Funtzioan askotan esandakoa errepikatzea da. Ez da beti ala, nik egia esan uste dut orokorrean zorteko izan naizela bide honetan ere konplize, gizon konplize desiente aurkitu dudalako, baino badakit hori norberari gertatu zaiona ezin dela generalizatu bestelakoak ere gertatu zaizkidala. Eta guztiak balira konplize ez da, beste estregalitzetake Pilar. Bai, egia eta... da, nik egia, zar, uste dute hori ere aitortu beharra dagoela, aipatzen ben bezala jau denbora desiente dara mat, eta, bueno, ba, gaur egun ja ez da horren ohikoa telefono dei bat jasotzea esan ez, ezke emakume bat behar dugu. Bai? Emakume bat. Disimulatu ere egiten dela, ezak disimulatu nahi delako bueno, den, edo ez, ba, bueno, zergatik, kasi aurretik barkamena eskatzen ari diren idurudipena duzun, bai, edo lakotan ez, bai, aurre hartu nahi duten zerbaiti, pentsa erabati. Ezakit, baino, gare batean oso normala zan, oza, emakume bat behar dugu, eta ja, momentu bat zuetan ere ja erantzun ere egiten duen, jo ba, begira batera kalera, zepila bat dira. Osa nik dakidala, bai, gizartearen erdia, seguro, edozein emakumek balio dizu, hori da galdera. Bai, guztien ordezkari zarelako ez da, tertulia batean horrelakoetan, eta ez Pilar Kaltzadaren ordezkari, baizik eta, bueno, emakumen hau txekia sartua dugu, ez da guk tertulian, ja bete dugu gure egin behar hori. Sartu dugu, berez, eskema arruntean falta den pieza. Eta galdera da, nola liteke gaur egun eskema orokorra orekatuta ez egotea. Hori da nere galdera. Eta gero beste batzuetan ere izaten da eskemakumek normalean ezetz esaten duzu. Normalean ezetz. Esan dizute hori noizbait, Pilar? Joera duzuela ezetz esateko? Mila aldiz. Eta ez da... Planteatu ezatela zergatik, ez da? Claro, kontua ez da, kontua da, zergaitik. Zergaitik formatu batzuetan deseroso sentitzen garen emakumeak. Ba, kasu gehienetan, gure sozializatzeko modua zeharo desberdina dalako. Gure sozializatzeko modua gehiago da kolaborazioarena, kompetizioarena baino gehiago. Ari gara Pilar zurekin, bueno, artikuluan bertan biltzen direna kaletzen, aipatzen direnetan sakontzen ere bai, eta era non, bueno, bada kontzeptu bat, ez da, handestu hortan, arzalpenak kontzeptua, batzuentzat itzarrotza da kaso, beste batzuentzat dagoeneko entzuna izanen da seguru hori bai, kontua da, bueno, artikuloko beste sinatzaileetako batek ekarri zuela hitz hori euskarara, ez ditxu garaik. Arzalpena da hitz bat berez... ez da kontzeptuan ikasmatutakoa ingelesetik dator eta aski ezaguna da, mansplaining ingelesez. Eta, bueno, euskera osaketa berdina du, ezta? Harritza eta azalpena. Eta berez hitzak adierazten duena da, ba, askotan gizonek emakumezkoi nolabaiteko nagusikeria eta aitakeriaz, ba, ematen dizkiguten azalpenak, ezta? Pues jakinak izango bagina bezala, edo ba, guk esandako zerbait, hobeto esango baliute bezala. Kontzeptua berez hori da, eta iruditzen zait,
bueno, posik nago artikulu honekin ere, ba, bere zabalpena edatu delako pixka gehiago, ose, azkenean feminismoan eta beste alor guztietan euskarak ondo esaten duen moduan, ba, izena duena bada, eta izena jartzen diozun momentuan, azten zara ere mekanismo horretaz jabetzen, ez da? Bueno, artikulu horretan esaten dugu moduan, arzalpenak beste mekanismo askorekin batera, dira nolabai ba, pliatzen doazen, motxilara sartzen doazen gutxiespenak, eta azkenean ba, aspiratzen zaituztenak, ez da? Eta ere, benamaten zaituztenak nolabai sentitzera eroso, sentitzera ba, zure iritziak horren besteko onarpenik duenik edo horren besteko garrantziarik duenik. Eta nik uste dut oso oharkabean pasatzen diren gauzak dela eta horregatik hain garrantzizkoa dela jabetzea. Behin konturatzen hasten zarenean, baskotan izorratzen dizu solasa bera, tertulia bera eta orokorrean eremu publikoko jardun asko ba, oso nekeza dira eta aurreko hau behantzita dauzkasunean, eta etengabe konturatzen zarenean, ba, momentu batetan agian zukitz egin ostean, ba, sartu dela eta gauza berdina esan duela, baina nola baite pixate zuzentzen edo hobeto esaten egongo balik zezala, eta bueno, badinotzu dudan moduan, ez da bakarrik azalpenen kontua, baizik eta bata bestearen gainean pliatzen doazen, ba, ezarian pasatzen diren ba, mekanismo horiek direla. Nik uste dut bai denporarekin ikasten ari garela horiek detektatzen, eta nolabai gero bilatzen duzula babes feminista hori beste solaskideen artean. Nik uste dut momentuan ezin dela jarri karga hori solasean, tertulian dagoen personaren gain, nahikoa zaila delako, eta berez ba, iritzi foro bat eta zade, iritzi ematen duzu, eta bueno, ba, horrelako zerbait nabaritzen dugun bakoitzean erantzun bat egon beharko balitzake, eta agian pentsatu behar dugu, nondik erantzun behar zaion, baina uste dut ez dugula utzi behar norbanakoaren gain, baizik eta izan behar dela usnarketa partekatuagoa eta nolabait estrategia hori kolektiboki pentsatu. Aditu dugu estitxu arzalpenei buruz, haiei nola erantzun edo azalduz ia balte den aukerarik ez da hori erantzuteko, eta bueno, beste elementu batera salto ginen dugu orain, beste gauza bat ere salatzen duzuelako Pilar testuan, ez da tertulietan bakarrik gertatzen, baina tertulietan ere gertatzen da seksualizazioa zari naiz, edo bentsat, bueno, itxurari erreparatzeko modu diferente hortaz, ez da ez baiti gute berdin begiratzen emakumeoi edo gizonei, eta bueno, atentzioa beste batzuetara, ez da, joaten da beste gauza batzuetara, itxuraz ari garenean, alakorik ere, bueno, sentitu izanen duzu noizbait, Pilar? Askotan, oso arrota da, ipatzen zenuen bezala. Bai, retorikoa zen gabera, egia esan da, en fin, alaxe da, zenbat aldiz agortzen zaituzete zuzenean, ezan ez guapa etorri zaren gaur. Eta hori ja, hitz egiten hasteko modua da. Eta ja, behin hortik abiatu zarenean, zuia leku batean zaude, eta hengoako etorri ez diren gizonezkoak beste leku batean daude. Hau da, bueno, hor ja, bete duzu, bueno, ja, sartu orduko dagokizun tokian jarrita zaude, ez da. Bereziki nere ustez horren pixurik handiena edo horren arriskurik handiena da kasu askotan horrek kokatzen gaituen tokian geldi arazten gaituela. Kontzentratuta zaude, esan nahi duzu, landu duzuna landu duzulako, eta bapatean beste leku batera atera zaituzte zeurea ezen espazio batera, zu etzarelako bertara joan, bueno, ba, zure gorputzaren ezakizea ezaugarrien gatik, ez da? Horri buelta eman alizateko, guk, geronek, alduntze bat behar dugu, estrategiak behar ditugu, eta ez da beti kasua. Orduan, bereiziki nik hor ikusten dut arriskua. Horre, bueno, iruditzen zait, jartzen digula beste pixu gehigarri bat. Eta hiri gara ikusten eta zure hitzen bidez hobeki ulertzen testu inguruak, eta testu ingurua dio danean jakina pertsonez ari naiz, ez baita gauza abstraktu bat, zuzenki eragiten digutela guri, ez da. Iruzurgiaren sindromea da ondorioetako bat, tamalez nahiko ongi ezagutzen dugun kontzeptu bat, Pilar, ez da? Bai, eta esango nuke denok edo ia gehienak pasa garela hortik edo eta pasatzen garela modu regular batez, nekin ere buruari
esaten diot etengabe. Eta nire burua entzuten dut, esan ere barneraino sartzen zaidan zerbait da, eta azkenean erantzun erabat logikoa da. Emakumeok espazio publikoan etengabeko mezuak, mezu nebaldi maduzu isilak edo ez evidenteak, baino etengabekoa jasotzen ditugu esanez, zuk etzenuke hemen egon beharko. Hau ez da zure tokia. Hau ez da zure tokia. Bai, sentsazio horri edo lotuta, bueno, izan naiz ni iruzurgilaren sindromea kontzeptuari buruz gehiago jakin nahian, eta esan da, bueno, kontu batekin egin dut topo eta aipatu nahi nuke orain, izan ere, iruzurgilaren sindromea kontzeptua, Pauline Clance eta Susan Imes psikologo klinikoek erabiltzuten aurreneko aldiz, 1978an. Eta kontua da fenomeno hori edo kontzeptu hori zuzenki zegoela loturik ordutik ja emakumei. Bai, zergatik ba artikulu bat argitaratu zuten orduko hartan eta baitu hau zuen titulua. Iruzurgilaren sindromea arrakasta handiko emakumeetan, dinamikak eta eskuartze terapeutikoa. Eta kontua da ba ibilbide profesionaletan arrakasta handia zuten hainbat emakume aztertu dituzten, gogoan ez zuzen bat, baina hainbat ziren, ez baitzen lagin txiki bat, eta ondorioztatu zuten gehienek uste zutela beren arrakasta iruzurra zela, eta berandu baino lehen deskubrituko zituztela, ez da, bueno, bai. Nolabaiteko, eragina ziotelako, berburarekin komisfidantza hori, ez, bat egiten du, ez, femeninoa da, kasu honetan, ez, iruzurgiaren sindromea, eta hasieratik ikusgai hori. Bueno, nik femeninoa baino gehiago esango duke, emakume hoi eragiten digutela, eragiten digula, giro, ziaro, bueno, matxista eta, bueno, patriarkatuaren mandatu argia dalako. Hau da, berez, espazio publikoa emakume ontzat arrotza baldin bada, bertan egotea lortzen duen emakumeak beti sentituko du deserosotasun hori. Eta beti, ezagutuko ditu hori adierazten dioten seinaleak. Izan daiteke, ze guapa etorrizaren esaten astea. Horrek ja esaten dizu, zuk ez duzula balio bertan egoteko, beste zerbaiten gatik eta ez zure gaitasunen gatik zaudela hor. Eta hori sirimiri bata, hasieratik beretik neskek txiki-txikitatik jasotzen duten zerbait. Orrun, azkenean, gaixotasuna bilakatzen da, edo benetan kalte egiten digun zerbait da, gutxiestera eramaten duelako gure gaitasuna. Azkenean denbora guztian pentsatzerari baldin bazara ni ez naiz gai, azkenean ez gai bilakatzen zaitu horrek berak, ez da? Eta pixu hori emakume hori eragiten digu, baina nik ez nuke esango emakumeok programatuta gaudenik iruzurgile sentitzeko, baizik eta... Ez noski, eragina da noski, ez da kasualidade inondik ere, eta ez da izaera kontua baizik eta aguantatu beharrarena, noski. Bai, azkenean mekanismo bat da, azkenean zure buruari esaten diozu zerbait da, ze horren argi da, kanpoko guztiek hori pentsatzen dutela, azkenean ze horrek ere pentsatu egin behar duzun zerbait dela. Bai, azkenean, nik ikusi ditut ez bakarrik ondoan tertulian eta izan ditu denak, bestelako kazetaritza lanetan eta ibilitakoan, zenbat eta zenbat kostatzen den, emakume batek nik hau egin dut, esaldi hau, esatea. Zenbat kostatzen den, beti taldea aipatuko dugu, nolabaiteko babesa bilakatuko dugu, lehen pertsona horren modu argian erakustera, ez iristearen. Eta hori defentsa mekanismo bata. Galdetu behar diogu gure buruari zerren aurrean egiten ari garen defentsa mekanismo horrekin aurrera. Eta bigarrenik, hau ez dela gutako bakoitzari bakarrik gertatzen zaion zerbait, baizik eta guztioi gertatzen zaigula. Beraz, nik uste dut estrategia partekatuak behar ditugula. Gure artean, alduntze horretatik abiatuta, gure artean ikasi behar dugula elkarri erakutsi bide honetan ikasitakoa, baina nolabaiteko, aizpatasunaren izenean, egin dezagun honetan aurrera, baina elkarrekin. Bestela, sindrome hauek, gabezi hauek, deserosotasun hauek, individualak direla pentsatzen dugu. Hau da, niri gertatzen zaidan zerbait dela. Pentsatzeraino iritsiko naiz, eta ez da egia. Niri agian pertsonalki beste gauza batzuk gertatuko zaizkit, baina beste emakume askorekin partekatzen dut sistemak sartzen dizkidan etengabeko pisu, falantza eta gutxieste hauek. Eta horien aurrean nik uste dut
elkarrekin eta batera erantzuten ikasi behar. Hori da, oso ongi esan duzun bezala, bizipen hauek denak kolektiboak dira, horregatik ezin izendatu egin behar dira, egiturazko zapalkuntza mekanismoa direla maigaineratu, eta hori ala izan da, esan berri duzu, ezin dugu aipatu gabe utzi feminismoa, eta haren garrantzia irauna alizateko hain zuzen ere. Elkarren artean saretzearen eta elkarri aitortza egitearen garrantzia. Zuretzat garrantzitsua izan dugu zen ibilbide honetan, ez da? Funtsezkoa da. Nire ustez, ez dago bestela aurrera egiterik. Bakarka, sistemak nolabait toleratzen gaitu. Anekdota bat gara, kuota bat gara, orekatu egiten dugu, formazko berdintasunean eroso sentitzen da sistema, baino nik uste dut gure lana ere badela fondoko berdintasunean aurrera egitea. Eta nire ustez, hori funtsezkoa da, oza, feminismoaren erramienteiek gabe, gehienez ere lortuko dugu irautea. Eta, bueno, hor artikulu horren amaieran ere esaten genuen, irautea asko dela, baino nik uste dut ez gaudela hemen irauteko, baizik eta ekarpena egiteko. Eta ekarpena, berdintasunez egin alizateko, beste baldintza batzuk behar dira. Askotan esaten da, bueno, mailan leku bat duzu ez, ha? Bueno, nik mai batzuetan ez dut egon nahi, hori azteko. Eta beste, eta horrez gainera mailan egote hutsarekin ez naiz konformatzen. Baldin banago da, mailan gertatzen dena, gertatzen den horretan parte hartzeko berdintasunez. Ez posizio berezi baten emakume naizelako. Ez. Mailan, baldin bagaude, mailan gaudelako da. Ez mailan lekutxo bat egin digutelako. Bai, egoteko eta egiteko, Pilar, hori da, ez da? Hain txuzen. Bai, Pilar, esker mila tartenen gatik, eta, bueno, arare argiago gelitu zaigu, oraindik ere, irautzea dela, eta irautea bakarrik ez, sekulako ekarpen ari zaretela bide hontan egiten, eta esker mila, bai tartenen gatik, eta baita noski, bueno, ba, osnarketen gatik, eta egunerokoan egiten duzuen agatik zuk, eta beste, hainbestek zorionez. Osaki, mila esker. Egiten dugunaren gatik. Elkarrekin ari gara honetan, eta zuek ere, zalantzari gabe bidea egiten hau, eta bakarlarien lana, hau talde lana da, eta taldean, bueno, gutxienez, ekarpena egiteko, beti daukagu, norbait ondoan, beraz, mila esker zuei. Hori da, segi dezagun ekarrekin aurrera, eskerrik asko Pilar, besarkada bat Pilar, gerarte. Agur, aio. Argi dago, meloi handi bat, ireki zutela artikulu honen egileek eta bizipen konpartitu asko daudela honen inguruan. Ni gustura galdetuko nioke jendeari, ea nolakoa gertatu zaizkion alakoetan. Seguru nago perlak entzunen genituzkela. Ba, hori egin dut, hane. Benetan? Bai, alaxe. Baten batek harri dut. Eider Alkorta politologoarena da lehenbizikoa, urteak eman ditu iritzi foruetan, telebista tertulietan sarri, aitortu digunez, alakotatik urrunxeago da azkenaldian, baina oroitzapenak freskatu eta hau kontatu digu. Goiz batean lanean nengoela TV biko gaueko tertulia batetara gonbidatu ninduten, eta bueno, sanien ez nitzela joango, ez nola nahi joan, besteak beste egun horretan azpimarra saioa nuelako, ez. Eta bueno, hartzalde horretan bertan, azpimarra saiora sartu horretik, makiaje gela nengoen, eta goizean deitu ninduen produktorako gizon bat etorri zen, egia esanen naiz izenaz gogoratzen. Eta bueno, behin eta berriro eskatu zidan gaueko saiora etortzeko, joateko, eta bueno, iruz pala baldiz eman behar izan nion eskoa, asko insistitu zuen, eta bueno, dena justifikatu horretan, saldu nion ez nekila zein gai jorratuko ziren gau horretan, eta bueno, nien gaiak prestatu gabe, nitzela joaten saioetara, ez. Eta aran ondik bere erantzuna, literalki izan zidala, txika zehiaztaz makila da. Egia esan, bueno, aurretik ere ja konziten izan, ez, askorentzat, emakumeak, bueno, ia elementu dekoratiboak edo ginela, ez da, komunikabietan, areta gehiago telebistan, ez. Baina esaldi hori, bueno, oraindik buruan dut, egun hori oraindik buruan dut, baina baita ere ondoan dituen zenbaiten sororitatea ere. Argi dago batzuentzat zer garen, apaingarri edo betegarri huts. Apaingarri, hori izan bermen nik ere, bai. Eta apaingarri izateaz gainera, nik, bueno, ideia askotxo ez da, azpimarratu ditu Eiderrek, kuotarena aipatu du, dagoeneko mintzagai izan duguna,
eta ezetza ulertu ezin hori ere bai, ezta? Ez dakit, horiek bai, buruan ditu. Bai, ezetzaren kontuarekin, aurrekoan Lidia Infanteren aipu batek arregi zenuen, berak esaten zuen, emakume batek ezetz esaten duenean, horrez dela amaitzen elkarrezketa, baizik eta negoziazioa hasten dela, eta uste dute ideal kortaren bizipen honek argiki islatzen duela hori. Ba bai, hori islatzen du, eta orain adituko dugu ze islatzen duen orain datorren beste audio batek, izan ere beste bat. Ekarri dutona, Zurine Rodriguezena da, kazetari eta ikerlariarena. Nire telebistako bigarren edo hirugarren eguna zan, oso gazte nintzen, oso urduri nengoen, eta nola ez, nire maikidea gizonak ziren danak, nik baino asko helduagoak, ez? Hoietako bat, Euskal Herriko medio bateko zuzendaria, egunkari bateko zuzendaria, ez? Zuzenekoa ingenuen, eta publizitatean nire gana gerturatu zan, eta gaztelania utzean esan zidan, me están poniendo muy nervioso esos labios rojos, me estoy excitando y no me puedo concentrar. Orduan blokeatu nintzan, guztik eta publizitatetik bueltatu ginen. Ezin berriz hitz egin, programa guztia blokeatuta. Behin programa bukatuta, editoreak esan zidan, ez dezu funtzionatzen. Eta ordutik, hilabeteak, esango nuke, edo urteak eman dituen berriz, telebistara junbarik. Ez nintzen ausartzen eta izugarrizko kulpabilidadea sentitzen duen. Nola utzi gintuen audionek aditu genuen lehenbizikoan, ez da? Bai, eta nazkagarria. Bai, bai, bueno, ez nekien ze hitz aukeratuta nazkagarria izan zitekeen horietako bat, izan daiteke horietako bat, kontatzen duenean Zurinek Espainiei begiran ze sentitzen zuen gizon horre, behitu, ez dakit zer aipatu, baina bai, bueno, nola adierazten duen Zurinek ezinean aritu zela gero itzultzeko, itzuri zen eta eskerrak, ez da, eta ze ongi. Bai, hori da, eta, bueno, saren nuke okerrena dela gizon hori lasai-lasai geldituko zela, ez, bere autoritate posizioan milimetro bat mugitu gabe, eta Zurinek basekulako errua eraman zuela berekin, baina diozun bezala zorionez itzuli zen, eta mirestekoa eta txalotzekoa. Ez? Bai, eskerrak. Eta hirugarren bat ere ekarri dut beste erantzun bat, kasu honetan Itzea Urkizu kazetariarena da. Normalean ez da aritzen irrati eta telebista tertulietan, baina, bueno, aritu gara honi buruz izketan, iritzi foru ez ari gara, ez da, ez soilik telebistaz, irratiaz, eta kontua da, ba, Itzeak sarri plazaratzen dituela iritziak, bueno, zutabetan eta alakoetan, eta, bueno, bizitakoen ari da, hauxe, kontatu dugu, entzun. Behin ere testu bat txukuna zela, baina behar bada sarrerako paragrafoa etzela egokiena, esan zidan gizonezko batek. Ordunali subrogatuaz bi orduz eztabaidatu ondoren eta eztabaida hartan Neronek erabilen dituen argudioak zutabe batera eraman eta gero, handik denbora batera laguntalde berean, gizonezko horrek nire argudioak erabili ditu berriki, nire aurrean bereak balira bezala. Sekula feedbackik edo interes zintzorik adierazi ez diaten gizonezkoek bapatean, gai bereziki sensibleren bat izpidera ekarri dudala eta nire iritzarekiko, nire testuarekiko beren balorazioa eman izan diate. Kalean noala geratuta, aitakeriatik. Esan ez bezala, gustura egon zaitezke, nik txukun idazten duzula esan balin badizut. Nire abortua letretan jarri eta heldutasun emozionala falta gaitzetsiz, gai hori tabutzat jo dudanean, zertzela da hori zuzentzen saiatu zen beste bat, tabua baino lotxa zela zehazten. Eta agerikoena Tolosan 2011ko ostegun izenean gertatu zena zutabe batera eraman nuenean gertatu zitzaidan. Elkarte bateko kide batek bazkideen afarira bi emakume eraman zituen, eta gainerako bazkidek hori onartu ez, eta altxatu eta beste elkarte batera joan ziren afaltera. Nahikoa zabalduta salatu zen kontua, ba elkarte hortako bazkide den gizonezko batek zeinarekin, ez dudan sekula elkarra eginik izan sare sozialetan, kargu hartu zidean pribatutik ura gertatu izana ere zalantzan jarriz eta nire adierazpena askatasuna nolabait mehatxatu nahian. Aitakeria berriz ere, ez da? Bai, hori da. Badirudi, bueno, besteak beste haien onespena behar dugula beti, gure lanak balioa izan dezan, haien oniritzia ematen digutenean gure hitzek garrantzi handiagoa balute bezala, ez? Ba, oso aberasgarria gintzaitegi esan da ahots hauek aditzea, eta seguro, bueno, pentsarazi dit, eta seguro entzulei ere alako zerbait eragin izanen diela, edo ala espero behintzat. Bai, mi esker, Eider Zurin eta Itzea zuen bizipenak partekatzeagatik. Zuri usue, ze sentsazio utzi zute audio hauek? Ba, sentsazioak, bueno, asko, haserre puntu bat ere olako batean sentitzen da, ez da? Eta alako amorru puntu bat. Baina gira esan da,
Niri gertatutako zerbait ere etorri zait burura, ez da egoera igual-iguala, baina uste du lotura baduela, ze tertulia bat bazen hortartean, kuotaren asuntoak ere badu zer ikusia hontan, eta bai... bota, noski. Bueno, kontatuko dut, ba, bai. Baina, bueno, izanik gabe emanen dut, informazioa, alaxe nahiago, kontua da, laburki esan da. Behin, bueno, orain dela hilabete batzuk edo, tertulia bat zegoen antolatua, bueno, hemen, Iruña inguruan, hori esan dezaket. Eta kontua da, persona batek idatzi zidala, galdetuz, ea mesedez nik eginen nuken moderatzaile lana. Hori, horreken indun harritu, ze askotan jozen dute kazetariaren gana, ba lokak moderatzeko. Kontua da, anasizitzai dela esplikatzen. Tertulia hortan, 5-6 personak hartu behar zuten parte, talde edo elkarte diferentetako ordezkariek. Eta aranon, ba, tertulia gertatzeko edo, maiengurua, hobek izan da, maiengurua gertatzeko aste bete edo falta zelarik, ba, persona horietako batek abisatu zuen utxe ginen zuela. Eta persona hori zen, mai hortan esertzekoa zen emakume bakarra. Orduan personanek esplikatzen zidan, denak gizonak gara, eta IMS zuke ginen zenuken moderatzaile lana. Hori ere nahiko zalantzagarria iruditzen zait, ez? Nire ustez ez du pixu bera izaten izlari batek, hau da, iritzia ematera doan batek, edo moderatzaile lan egitera doanak. Nondik inora. Baina gainera ez da hori bakarra. Mezua irakurri eta ohartu nintzen, proposatzen ari zena etzela nik moderatzea. Baizik eta dagoeneko bazegoela moderatzaile bat, moderatzaile hori gizona zela, eta ia mesedez nik eginen nuken berarekin, bueno, ba, berarekin aldi berea moderatzaile lana. Osa, bigarren moderatzaile bat jartzea iruditu zitzaien, modurik egokiena hori konpontzeko. Eta ez zuten emakume erik eta nola edo ala sartu behar zuten. Bigarren aurkezle bat, nik ez dakit hori apaingarri edo zer deitu, ez da? Baina bigarren moderatzaile bat, ba, konpontzeko arazoa. Eta gainera, uste dut, buruz ari nitz, baina esaten zidan, ez da itxuragatik. Eta bueno, baina zuk galdetu aurretik ere esaten zizu. Galdetu aurretik ja barkamen eskean bezala eta bueno, horixe etorri zait niri burura, Ane. Ba, jo, niri ere antzeko zerbait gertatu zitzaidan behin, moderatzearen kontu honekin, emakume kazetari gazteok alako proposamena jasotzen ditugu, antza denez. Eta pertsona horri esan nion ez zitzaidala ongi iruditzen nola jokatu zuten, azken momentuan proposatu zidatelako niri ere, baina kriston amorrua eman zidan gero hartu nintzela, ni sentsazio txarrarekin gelditu nintzela, batetik agian zakarregia izan nintzelako berarekin, eta bestetik kontrakoagatik, ez da, ez niolako behar bezain modu zorrotzean esan horren atzean zer zegoen. Eta azkenean kontua da, zama guk eramaten dugula, bai, modu batera edo bestera. Nik ere aitortuko dutenik ez esan nion proposamen horri, eta egiari zor, ezin nuelako, eta gerora aritu nintzen ez da gaiari bueltaka, eta pixkat damutan ez da nola enion deus esan, ez da? Baina bueno, zama beti gure gain, hori bai. Hori olaxe. Tira usue, ba, mi esker kontatzeagatik, animatzeagatik, eta berriz ere, ba, Ider, Zurina eta Aitzeari ere zuen bizipenak bidaltzeagatik. Dena den, hemen emakumeoz ari gara, eta badakit aipatu ditugula gizonak, baina agian badugu zuzenean haiei utz diezaiok egun errekaduren bat. Ze gure alduntzea bai, baina haien atzera pausoak ere beharko dituguta. Tarteka mesedez favorez otoiarren isil daitezela izan daiteke minimo bat, ez da? Besteak beste, adibidez. Bai, hori da, besteak beste. Niri Luralbizuk Nafarroako hitzan idatzitako artikulu bat etorri zait burura, fenomenoak izenekoa. Gogoan dut. 2021 bateko irailean argitaratu zen eta beitu, hau zioen Lurrek. Gizonak ikusten ditut toki guztietan. Gizonak hemen, gizonak han, gizonak hitz egiten, gizonak eztabaidatzen, gizonak espazio hartzen. Gizonak aldaketak sustatzen, gizonak tradizioaren alde, gizonak pozik eta gizonak harrituta. Eta bereziki, gizonak beste gizonei buruz hitz egiten, gizonak beste gizonak miresten, gizonak haien artean eztabaidatzen eta elkarri erreferentzia ginez. Gizonak haserri, gizonak apurtzaile, gizonak nihilista, gizonak desatsegin, gizonak miresgarri. Ez da plaza publiko kontua bakarrik, eta ez da argazki kontua bakarrik. Gizon gehiegi. Eta gaizki ez, hori guzti esan izana, eta hori gizon, ba, hartu zure ardura. Eta behitu xue, audio Lurrek azken paragrafoan. Ez da inzaia, isildu. Isiltasun pixka bat zarata horren guztiaren erdian. Probatu isiltzen. Ea nola duan. Ba, hori, uste dut dena esan da dagoela. Eta ongi esan da gainera.
Irauteko berria lagunak behar ditugu. Irauteko berria lagunak behar ditugu. Babestu herria. Babestu herria. Ez da kasu era, baina igual guk ere hasi beharko dugu isiltzen. Berriz diot, ez da kasu era, baina bada garaia. Aski gaurko zorduan. Bai, ez da. Baina gogorarazi dezagun hori bai, hemenik bi astera bilduko garela atzera ere, berria.eusen eta plataformetan izanen gaituzue entzungai, beraz bitartean izan oso ongi. Besarkada handi bat eta aztu gabe iraun dezala irautzak. Besarkada bat, aio! Berria FM. Berria komotazten.